Egunon, nahi naiz, 21 urte ditut, eta 2 urtetik aurrera Frantzian ikasketak egin ditut. Bereziki ekonomiako karrera egin dut hemen UPPA Baionan, eta master bat egiten ari nintzen, Bordelen, eta Eskola Futuraren proiektua ikusi nuenean, masterra utzi eta proiektuan sartu nintzen, horrexegatik berandu iritsi nintzen proiektura. Gure eguneroko bizian 9:00 esnatzen gara eta gosaltzen dugu. 9:30 gure lehen klasea hasten da eta normalean 9:30 gramatika lantzen dugu. 11:30 paso dakau eta lagunekin berba egiten dugu pausan eta 12:00 berriro hasten gara eta hor entzumena eta irakurmena lantzen ditugu. Ordu bietan gero bazkaltzen dugu eta siestan momentua dago edo kartetan aritzeko momentua eta 3:30 berriro hasten gara klasea eta hor idazlana edo beste entzumen bat egiten dugu edo berriro gramatika landu. 5:30 klaseak amaitzen dira eta kanpoko ekintzak hasten dira. Eta hor euskal kultura bultzatzen dugu, adibidez txalaparta lantzen edo euskal dantzak aritzen edo horrelako gauzak egiten ditugu. Gero 8:00 afaltzen dugu eta afaldu ostean berriro filma bat euskaraz begiratzen dugu edo musean aritzen gara. Eta, astelehenetik ostiralera egoten gara barnetegian eta gero asteburuetan etxera bueltatzen gara.